Julia Fernández Zabaleta, 1888-1961. Gure maistra intzindariaren bizitzak 3 ardatz izan zituen: pedagogiaren berrikuntza, euskal kulturaren sustapena eta emakumearen eskubideak. Iruñeko dormitaleria karrikan sortu zen. Ama Concepción Zabaleta izan zen, aita Valentín Fernández, katedraleko organista. 1913 irakasle ikasketak Iruñean egin, eta hiriko San Francisco ikastetxean aritu zen lanean. 1916 gaztetik agertu zuen irakasbidea berritzeko nahia. Iruñeko udalak beka bat eman zion Maria Montessori pedagogo italiar ospetsuaren Bartzelonako ikastarora joateko. Txosten mardul eta jakingarri bat idatzi zuen udalerako Montessoriren planteamendu berriez, hainbat hobekuntza proposatuta. Zabal erabili zuen pedagogia molde hura ikastetxean eta ikuskariari berari ere erakargarria egin zitzaion. Irakasbide berriak hainbat oinarri izan zituen: saiakuntza, bizipenak, gogoetak, abestiak, jostetak, ateraldiak. 1922 Juliak ez zuen euskera etxean jaso. Gaztetan ikasi zuen Nafarroako Diputazioak Iruñeko maisu maistren ikastetxean jarritako katedran. 1923 lehen urtean bertan, hitzaldi labur baino mamitsua eman zuen Donesteben, Euskaltzaindiak antolaturik, euskararen erabileraz. Are sakonago ikasirik, hitzaldi haunitz eman zituen. Donostiakoa izan zen bereziki nabarmena, izenburutik beretik hasita, emakumeen etorkizuna, emakumearen eskubideen alde. 1931 EAJ-ko emakume abertzale batza taldeko buru aukeratua gogoz bultzatu zuen Iruñeko lehen euskal eskola, hiriburuko euskeraren adiskideak elkartearen ekimenez. Eskola pioen eraikineko 2 gela ere erabili zituzten. Julia sustatzaile nagusia izan zen Catalina Alastuei eta Maria Bizkarret maistra iruindarrekin batera. Pedagogia berriak erabat blaitu zuen Iruñeko lehen ikastola hura. 1926 frankistek ikastola itxi, Julia zigortu eta lanpostutik bota zuten. Lapurdiko kostaldean babestu, handik Bilbora jo, eta Euskal Unibertsitatea sortzeko batzordean aritu zen Eusko Jaurlaritzak proposaturik. 1927 Frankoren tropek Bilbo hartu baino lehen, Nafarroa beherean gerizpetu, eta aurre erbesteratuei eskolak eman zizkien. Iruñera itzulirik maistra lana egitea galarazi zioten. Elizagintariek gainera eskumikatzeko mehatxua egin zioten. Nazioarteko salaketa kanpainari esker ordea, ez zuten mehatxua bete. Azkenean, 1948 eman zioten bere lanpostura itzultzeko baimena. Bitartean klase partikularrak ematea izan zuen bizibide. Handik 3 urtera hil zen, 1961 alegia. Hiriak gaur egun ahanzturatik atera du Julia, eta 6 andre omenduetako bat da Iruñeko emakume intzindarien parkean, Lezkairu auzoan. Emakumeari hezkuntza egokia eman behar diogu. Hori feminismoaren garaipen handiena da, baina beste batzuk ere lortu ditu. Herri askotan emakumeak gizonak hainbat eskubide ditu. Ogibide guztiak irekita dauzka, eta gizonarekin batean gobernatzen ditu herriak. 1924 Julia Fernández Zabaleta, 1888-1961.